txistua. Nik uste nuen txistua bakarra zela. Ez. Txistua familia oso zabala dauka. Eta hau ere, txistua da. Hau da txistuko familian anai txikila. Eta deitzen zaio txirula. Bezalako txirulak, 3 zulokoak. 1, 2, eta 3. Europa osoan zer aurkitzen ditugu duela 800 urte baino gehiagotik. Erakutsiko diogu, zer soinu egiten da? Bale, baina honek laguntzaile bat berko du, ez? Bai. Danborra adibidez. Venga. Prest? Venga, epi. Eta hau? Zuge bat dirudi. Hau, txistu bajua da, familiako haundiena. Baldakizute zergatik andon, ukerra? Zuzena baleo, ezkinatekelako iritsiko zulotara. Erakutsiko aldi diogu, zer soinu egiten du? Bale, txistu haundila, danborra haundila. Hau ere oso handia da. Bai, Hau da txistu... honei deitzen jogu silbotia. Eta silbotia da txistu arruin bat eta txistu grabian artekoa. Eta nola jotzen da? Ba, jotzen da, bestiak bezala. Zulo bat, 2 eta 3 itxi eta esku hemen jartzen dugu. Trompan bezala, sordina eta egiteko. Bai, baino hemen ez dugu sordina egiten. Hemen jartzen dugu eskua, ze silbotik karga ondila du eta eutxin behar dugu. Aitor, erakutsiko aldi diogu, silbotian hotxa. Bai, baino oraingotik beste laguntzaile bat egin, ez? Goazen pianora. Bale, konforme.
jo da toki eta momentu ezberdinetan. Nola alaiak, ala tristiak. Dianatan, erromeritan, kale jiran, kontzertutan... Mote, noa iua! Ni bazaka tresna bat ietzat! Nik ere jo dezaket zerbait? Ai, noski, denatzako dakau. Tori, txistu azutzat. Bueno, eta guain arte geldirik jo dugu, baina joko aldugu kale jira bat. Erabakita, txistua ikasiko dut.